Fokupean daudenak dira izarrak, dirdire egiten duenak, baina argiak beti du berekin itzala. Kirolarien itzalean daudenak ekarri nahi ditugu gaur argitara. Entrenatzaileak, psikologoak, familia nuklearreko kideak, nutrizionistak, lagunak, prestatzaile fisikoak. Askotan bakarka ikusten ditugun arren, kirolariak ez daude bakarrik. Entrenatzaileak izaten dira beraien iparrorratza. Kirolariaren argiak eta itzalak esagutzen ditu, eta bide honetik gidatzen diete, iparra markatu. Tokioko Olimpiar Jokoetan izango da lan horretan arituko den euskalduna, Patxi Usabiaga. Psikologiak ere funtsezko eginkizuna betetzen du kirolaren munduan, eta geroz eta garrantzia handiagoa dauka prestaketa fisikoak ez ezik psikologikoak. Esparru horretan, helduleku izaten dira gertukoak ere, babez. Izan ere, eguzkia egiten duenean, errezago sentitzen da jendartearen beroa, baina garrantzitsuena, euria egitean, aterpean sentitzea da.